Udaostean Donostialdeko metroko sarbideen itxura zein izango den jakingo dugu. Momentuz finalera 12 proposamen ailegatu dira. Hauetako 5 nazioarteko ospea dute. Pozik nagoela. Ikusten duzuen bezala, Donostialdeko metroa martxa honean doa eta profesional garrantzitsu askoren interesa pizten du. Dakizuen bezala, urtebete barru, Donostia zeharkatuko duen tramoen eraikuntza proiektu guztiak bukatuta egongo dira. Hemendik aurrera protagonistek 2 hilabete izango dituzte beraien zirriborroak garatzeko. Azken emaitza udan Donostian egingo den jendaurreko erakusketan aurkeztuko da. Hala nahi duten pertsona guztiek iradokizunak aurkeztu ahal izango dituzte.